Kaixo guztioi eta ongietori, gaurkoan serbiar gidoi liluragarri batean sartuko gara erdigunearen pendulua izenekoan. Eta zergatik hau, denok noizbait sentitu dugun sentsazio universal hori aztertzeko erabiliko dugulako transizioan ekotearen sentsazio hori, ez hemen esan. Dena hitz batekin hasten da, ia susurlatua. Sredina. Serbiaz, erdigunea esan nahi du. Eta hitz horrixe da, hain zuzen ere, gure bidaia metaforikoaren abia puntua. Eta bidaia honetan, protagonista bat dugu, S deituko diogu. Pertsonaia hau transizioaren gorputzea da, pentsa, ez dago hasieran, baina ez da amaieran dere. Seguru ezaguna egingo zaitzula egoera, ez da, erabaki bat hartu aurreko edo aldaketa prozesu baten erdiko une hori. Imaginatu estena, korridorea amaigabe bat. Eta hor dago ese, bi munduren arteko mugamugan oreka mantentzen. Eskerrain, iluntasun erabatekoa. Eskuinera berriz, argi puru eta ia itxugarria. Bi muturren artean harrapatuta. Eta zer egiten duzu horrelako ziurgabetasun baten erdian? Lehenengo gauza norbera definitzea da. Ez arkatz bat hartu eta zirkulu bat marrazten du lurrean. Eta barruan, ez letra idazten du. Hutsune horren erdian, bere erdigune aldarrikatzen du esanez. Hemen nago. Baina bere lekuan markatzea hasiera besterik ez da, orain esek arrasto bitxi batzuk aurkituko ditu. Simboloak eta simbolo horiek dute hain zuzen ere erdigunea zer den benetan ulertzeko giltza, goazen arrasto horiek deszifratzera. Bat batean eszenatokia aldatu egiten da, gela zabal batean gaude. Han erlojio erraldoi bat dago, baina zenbakirik gabea. Eta ardian pendulu handi bat. 5 zenbakia grabatuta duena. Zergatik 5? Zer esan nahi du zenbaki horrek? Orduan, SA izeneko abots misteriosu batek erantzuten dio galderari. Argi eta garbi esaten du, 5 da erdigunea, 5 da erdikoa. Misterioa argitu beharrean are eta gehiago sakontzen du, ezta? Baina adi, zeren eta gidoiaren benetako muina, bere sekreturik handiena, ez dator simbolo batetik, hizkuntzatik dator, hemen gertatzen da bira narratiborik harrigarriena. Personaia berri bat agertzen da, edo agian ez da inberria. Eserren islada da eta Dina du izena. Berak, erapusten dio eserri bere izena eskutatuta dagoela erdigunea hitzaren barruan bertan. Begira, S, R, Dina. Eta hemen dago koska. Hitz joko simple baina izugarri sakon honetan. Gidoiak esaten digu, erdigune estatikoak, zerredinak, bere barnean daramala dinamikaren giltza. Hau da, geldirik, harrapatuta sentitzen zaren leku horretan bertan dago mugimendurako potentzial guztia. Noski, errebelazio honek, eseren perspektiba guztiz eraldatzen du. Dena hankaz gora sartzen du. Ordura arteko sufrimendu guztia beste argi batekin ikusten hasten da. Dinak bere isladak funtsezko lesio bat irakasten dio. Ez daude leku fisiko batean harrapatuta. Aldi baterako une bat bizitzen ari zara, denboran zeharreko momentu bat. Aldaketa izugarria da. Pentsatzetik leku batean harrapatuta zaudela, une bat bizitzen ari zarela ulertzera pasatzen zara. Erdigunea jada ez da trampa bat, zubi bat baizik. Horregatik, denbora linealak ere ez du zentzurik hemen. Erlojuak 11 jo ditzake, baina esesk erdigunean jarraitzen du. Zergatik, bidaia honen iraupena ez delako erloju batek neurtzen ulermen mailak baizik. Ondo, ulermen berri hori bado, baina nola ateratzen da ese hortik? Nola egiten du aurrera? Ikus dezagun bidaiaren azken txampa, azken eraldaketa. Hasieran hain banatuta zeuden iluntasuna eta argia, orain batzen hasten dira. Eta orduan esk ulerten du. Kontua esen inoiz alde bat edo bestea aukeratzea. Kontua bien arteko oreka lortzea zen. Eta orduan Dinak azken egia errebelatzen dio. Hitz askatzaileak. Erdigunea ez zen inoiz helmuga bat ero kartxela bat izan. Pasabide bat zen, besterik gabe. Ate bat. Eta hor, korridorea amaigabe hura desagertu eta eguntzenti berri baterantz doan bide bihurtzen da. Eta handoa, ese, bidean aurrera, bere transizioa arrakastaz gainditu duelarik. Eta orain, galdera zuri zuzenduta dago. Gidoiaren metafora ederau zure bizitzara ekarrita,
zein erdiguneko pasabide ari zara zeharkatzen oraintxe bertan. Pentsa ezazu.